Kaixo ikusentzuleak eta ongi etorri berbagai saiora. Martxoaren 2tik 6ra ospatuko da urten makina erremintaren nazioarteko biurtekoa Bilbon. Mundu osoko enpresak batuko dira bertan eta etxean izatera baita Euskal Industriako ordezkaritza zabala ere. Tartea nola ez, Baiarako enpresak ere izango dira. Horietako bateko zuzendari nagusia izango dugu gaur gonbidatu, Soraluce Kooperatibako Rafael Irigoras. Industria ingenieritza ikasketak egin zituen Nafarroako Unibertsitatean, produkzio zuzendaritzan masterra Mondragon Unibertsitatean, eta enpresen administrazio eta zuzendaritzako masterra Deustukoan. 1991tik diardu Osintxuko Soraluzen, kooperatiba zuzentzen azken 20 urteetan. Hamarkadetan barrena, lehen eskutik bizi izan ditu lantegiaren eta auzoaren hazkundea. Rafael Irigoras, kaixo eta ongi etorri. Kaixo. Astebete barru, makina erremintaren nazioarteko biurtekoan egongo zarete Bilbon, dena prest? Bueno, oraindik ere gauzazko daude egiteko, baina, ez dana montatzen ari gara, makina montatzen ari gara, eta, igandean bukatuko dugu azkenengo detai guztiak, baina astelenean ziur dana prest egongo dela. Makina montatzen, ari zaretela diozu, konta iguzu zer eramango duzu aurten? Gure kasuan montante mobileko fresadora bat aurkeztuko dugu eta mekanizazio pieza bat simulazioa egiten, baina horren apartez aurkeztuko ditugu bebai automatizazioko soluzioak eta baita ere aerospazial, aeronautikoaren sektore inguruan garatu ditugun soluzioak, produktuak eta teknologiak. Aipatu duzu ez da, soluzio automatizatu adimendunak eramango dituzu, horixe izango da, aurten berrikuntza nagusia. Krones enpresaren Alemaniako lantegian ezarri duzue, kudeak eta integralerako linea hori. Ari da lortzen, sistema horren bitartez lortu gura diren helburuak? Bai. Krones Alemaniako multinazional oso garrantzitsua da, líneas de embotellado egiten dituna, munduko liderra. Eta, lehenengo saldu benien 20 urtean makina nahiko estandar eta txiki hartaina bat. Gero bigarren proiektuan Demaseko makina zubi handia saldu genituen. Eta gero, hirugarren proiektuan ja, 3 makina automatizazioko soluzio bat garatu genuen berentzat. Eta erronka handiko proiektua izan da, baina proiektua oso ongi dabil lanian eta erreferentzia da mundu mailan. Eta hori xega ez da, zuzen ere Soraluzeren estrategia, makinak ekoizten jarraitu bai, baina ikerkuntza eta garapena ahaztu gabe eta teknologia txertatuz ez da egiten duzuen horretan. Bai, azkenian guk beti makina herramienta egin dugu, baina 2011tik hona ulertu genduan makinaz aparte teknologia, zerbitzua eta soluzioak garatu behar genituela ere bai. Horretarako 2011tik 2015era 52 milioi euroko inbertsioak egin ditugu eta ikerkuntza garapen bai produktu teknologia eta bai promozio komerzialean beste 77 milioi euro gastatu ditugu. Guztira 119 milioi euro, 15 urtetan urtero 8 milioi euroko inbertsioa eta gastua izan dugu arlo horietan. Eta zer da bezeroek gehien eskatzen dutena, bereziki zertan diharduzu lanean? Guk egiten genituen makinak, fresadorak, bezerorik nagusiena Europako subkontratazioko tailerrak ziren. Gehien bat Alemanian eta Italian, bai. Sektore eta bezero hauek egoera honetan nahiko ikututa daude, bai lan karga aldetik eta bai finantziazio eta errentagabilitate aldetik, bai. Eta ari garana balantzen da, bezero horrek apartez sektore berriak, eta gehien bat energia, aeronautika eta aerospazialeko proiektuetan. Eta bezero mota ere aldatu da, enpresa txiki hartaina normalian familiarra izatez, enpresa korporazio multinazional eta multilokalizatu handietara. Hain justu ere beken ospatuko den hitzordu horretan, sektore aeroespazialari eskainitako espazio bat ere izango duzue, zer erakusteko kasu horretan? Guk azkenengo 4-5 urtetan arrakasta handia izan dugu aeronautika eta aerospazial soluzioetan.
bai Europan, bai Estatu Batuetan, adibidez ja Boeing eta Airbus gure bezeroak dire, mundu mailan dauzen bi enpresa handinetakoak hegazkinak egiten, eta material desberdinak gabiz mekanizatzen. Bai altzairua, fibra, titanio, eta sektore horretan aukera asko dauz, exigentzia handiko bezeroak dira, baina azkenen gortiak horretarako gertau gara, eta zorionez hor emaitzak ari gara lortzen. Tira, Biemera joateko puntuan zaudete orain, irailean Chicagoko azokara joatekotan, iazko irailean Alemaniako Emo Hannoverren izan zineten, makina erremintaren sektoreko azokarik garrantzitsuenetakoak dira, erakusteko, aurkezteko eta zer gehiagorako baliatzen dituzue halako hitzorduak. Alde batetik, aurten adibidez, marketing aurrekontuan 2 milioi euroko aurrekontua daukagu, 40 ekitaldi desberdinetan parte hartuko dugu, eta 20 herrialde desberdinetan. Horietatik garrantzitsuenak, Emo Hannover izaten da, aurreko urtean izan dakoa, eta aurtengo ekitaldirik nagusienak, alde batetik Bienal, Bilboko azoka, gero daukagu Chicago azoka, zuk aipatutakoa, Estatu Batuetan, BIMU Milanen, eta gero etxean egiten dugu 2 ekitaldi oso garrantzitsu. Alde batetik Osintxun Summit, Open House bezeroentzako, eta gero Alemaniako delegazioan bebai, azaroan egiten dugu beste ate ireki batzuk. Eta horrek izango lirateke 5 ekitaldi garrantzitsuenak. Baina beste 15 dago, beste 18 herrialde desberdinetan. Aurten adibidez, Emiratos Arabesen jagon gara, estan informatibo batekin, distribure berri batekin, eta aukera dauzkagu, lehenengo proiektu bat irabazteko ja herrialde horietan. Lehendabiziko aldia izango litzateke, herrialde horietarako lan egiten duzuena? Bai. Eta etxera etorrita, eta aipatutako hitzardu nagusi horien artetik, aipatu duzu, apirilean Soraluzen bertan egingo duzuen samita, konta iguzu, zer izango da? Summit formatua 2011 urtean hasi ginen. Guk 2005-etik 8 asko hasi ginen, gero 2009-ko krisialdia demasa izan zen, fakturazioa erdira murriztu zen. Orduan ulertu genduan, modelo eredua aldatu behar genuala. Orduan estrategia erabaki genduan gama zabaltzia eta teknologian diferentziatzia. Orduan hasi ginen 2011an ja lehenengo aldiz Innovation Days, Technology Days edo gaur egun Summit deitzen dana. Osintxun ditugun makinak aurkeztu teknologiako kornerrekin eta mundu guztiko sare komertziala eta bezeroak ekarri gurera. Eta hori da pizkat formatua. Orduan, aurtengo sumita, 10. izango da, 2011-tik ona, astelehenako 20 eta astearteako geta batian munduko sare komertzial guztiari formazio 2 egun emango diegu, eta gero asteazken ostekuntza ostiral, bezeroak, instituzioak, formakuntza zentroak, hornitzaileak, eta izaten da 1000 pertsona inguru, aste horretan Soraluzetik pasatzen direnak. Eta esan duzu aurtengo 10. edizioa izango dela. Bai, hori da. Emaitza honak eman dituzte orain artekoek. Bai, oso onak. Gaur egun, azaltzeko eta erakusteko daukaguna Osintxu Mekoralden oso garrantzitsua da. Orain dela 15 urte esaten genduan, Osintxu existitzen da, baina kanpoko mundua ere bai. Eta ontxe, alderantzitzen dugu, kanpoko mundua existitzen du, baina Osintxu ere bai, eta pizkat. Bezeroak etortzen diranean, benetan ikusten dabe ahalmen industrial handiak, teknologia handiak, eta gero bizita hori bebai komplementatzen baldin badugu, dano bat bizita ideko, gure ikerkuntza zentroa eta goimek mekanizatzeko kooperatiba itziarren daukaguna dano bat aldean, benetan hartzen duten impresioa oso sendoa da. Makina erremintaren sektoreak, Rafael, 2025 Zapore gazigoztuarekin amaitu du, zergatik? Fakturazioa uneko 5 jaitsi da, orokorrian. Baina, makina erremintan 2 subsektore nagusi ditugu. Bata arranke, adibidez Solaruzeko fresadorak, Danobateko rectifikadorak, CMZ-tako tornuak, eta gero bestia da deformazion, prentsak, gehien bat. Orduan, hor, 3 fabrikante oso garrantzitsua dauz, Fagorra Asate, Arisa, Nidek Arisa, eta gero Loire Gestamp. Orduan, deformazioan 2 arrazoi nagusi, alde batetik automozio sektorea jauzi egin dela, eta Europako inbertzioak jauzi egin direla, kotxe elektrikoa eta guzti hori, eta gero baita ere, txinatar
konpetidoriek ja mundu guztian azaltzen direla prezio inbatele batzukin. Orduan, nik esango nuke horrek direla arrazoi garrantzitsuenak. Gero arrankian, segun gai izan bazara, produktu eta teknologia garatzeko eta proiektu berezietara joateko, egoera nahiko ona da, baina gelditu direnak makinak estandarrak egiten horrek oso mehatxuta daude. Soraluzek nolako balantziarekin itxi du urtea? Aurreko urtea eskaeretan rekorra izan zen, eta aurten espero dugu fakturazioan rekorra izatea bai. Gertatzen dana lau urtetan zeharo aldatu dela merkatua eta egoera. Guk 20 eta 21 urtean saldu genituen 126 makina eta prezio medio dana 900.000 euro, eta 20 eta 25 saldu ditugu 78 makina edo igual proiektu izango lirateke eta prezio medio dana 1,1 eta Orduan aldatu inda dana. Eta gai ez izan dana hori aldaketa hori aurre egiteko, asko sufritzen ari da. Esportazioetan izan duzue, zailtasunik? Ez, esportazioan betidanik 80-85 izan dugu. Bueno, Rusiako merkatua itxita da, ez, laburtetik ona, ez, Ukrainiako inbazioagatik. Txinan gero eta zailagoa da saltzia, ez balin baduzuan makinak egiten. Eta gero, estatu batuetan izan dugu arantzelen kontua, ez, baina, hori guk egon da epe bat, ez, guk makinan saltuta genituela eta arantzelak martxan ipinen zirena, orduan gehienetan adaustu duguna, bezeroa distribuiratu gure artean, arantzole horrek 3, ez, banatu, bale? Baina gero, arantzelak ipinen ziren martxatik aurrera, gure ofertetan, gure prezioan azaltzen da arantzelik balego, hori gure kontu ez dara, baizik eta bezeroak. Baina arantzelak eta guzti, estatu batuak aurreko urtean gure 3. merkatua izan zen. AFM-endako makina herramienta sektore nazionalian lehenengo merkatua izan zen. Eta guk uste dugu, espero dugu aurten estatu batua lehenengo merkatua izango dela. Hori kontuan izanik, AEB-etako politika ez egonkorra da bilela izaten, politika aldakorra da bilela izaten. Arantzelak eta aipatu dituzu hainbat eragin, baina ala eta guztiz espero duzue punta-puntan egotea zuei dagokionez. Bai, gube beti azaltzen dugu alutzen, ez? Bi hitz, bat da mehatzuak eta bestiak erronkak, ez? Mehatzuak askotan etortzen dire eta horren kontra da gestionak egin behar duzu, ez? Baina, garrantzitu da erronkak, ez? Ulertzea, ikustea eta garatzea, ez? Guk beti esaten dugu bai, iragana oso garrantzitsua dela ezagutzea, oraina ulertzea eta etorkizuna garatzea, ez? Eta, mehatzuak hor dauz, baina askotan, etortzen direnean, gestionatu egin behar duzu, baina gero erronkak horrek dauka zerikusia, Txinako kompetentzia, sektore berriak, teknologiaren impactua, eta hori guzti horrek ulertzea eta garatzeak gure eskutan dago, zorionez. Hori da, ez da. Zeintu esango zenuke direla gaur egun Soraluzek dituen arrisku eta erronka nagusienak merkatu globalean? Soraluze 1992 urtean sortu zen, eta beti azaltzen du gure historia hamarkada eta transformazio zikloen bitartez. 2021 da gure historiako 6. hamarkada, eta 4. transformazio ziklo. Orduan ikusten dugu hazin behar garala, baina gehien bat kualitatiboki, ez kuantitatiboki. Soraluze transformatu egin behar dugula, eta gero transizio bat egon behar dela, ez? Soraluze berri hortara, eta gero baitare, enpresa asko duten bezala, relebo generazioalen erronkabe aurre egin behar, ez? Horrek dire iruz. Garapena, gehien kualitatiboa, transformazioa eta transizioa. Eta horri aurre egiteko 4 klabe, ez esaten dugu. Inbertzioa, ezagutza, zerbitzua eta eredu komertzialaren adaptazioa. Horri dire buruan ditugun erronkak. Merkatuetara itzulita, aipatu dituzu Alemania, Italia, Ameriketako estatu batuak, horiek dira zuen merkatu nagusiak? Bai, historikoki Alemania eta Italia esan dira gure merkaturik garrantzitsuenak. Alemanian delegazio bat daukau, 80 pertsonakin 1991-tik. Aurten 95 urte egingo du gure delegazioak Alemanian.
Eta Italian daukau 20 pertsonako delegazio bat 2000 batetik ona. Da, aurten 25 urte egingo dugu merkatu horretan bai. Eta, bueno, gero 2019tik ona Estatu Batuak pisu oso handia hartu du. Eta, bueno, gero beste herrialde batzuk, merkatu nazionala, Frantzia, Turkia, Txina bere garaian merkatu bat izan zen guretzat, baina azkenengo urtietan ez dugu emaitzik jasotzen, hango kompetentzia gero eta handiagoa da, eta ez baldin bazauzen makinak egiten oso zaila da, han makinak saltzea. India, aztertu beharko berriz, ez aukera baldin bada, ez da aukera, merkatu oso zaila da, baina horbe aukerak badaoz, eta hori da pizkat. Arabia Saudiari aipatu duzu lehen. Bai, gero baita ere Brasil, Mexiko, Kanada bai, eta Amerika orokorrian, eta Estatu Batuak bai, merkatu oso gure salmentetatik 25% ja kontinente horretan lortu dugu izatea. Martxan da, 2026a, zer moduzko hasiera eman diozue aurtengo urteari? Hasiera ona izan da. Pizkat gainera oso interesgarria dana da, saldu ditugun makinak, alde batetik saldu gure programan ofertan ditugun makina, zango nuke errezenak eta merkienak, 6.000 euroko prezioakin, 3 makina, bat Frantzian, beste bat Italian, eta beste bat Euskal Herrian, subkontratazio tailerrentzako. Eta gero saldu dugu, beste alderdian daukaun soluzio proiektorik zailenetako bat, ez automatizazioko proiektu bat Estatu Batuetako aeronautikako enpresa batentzako. Eta hor kompetentzia izan dira aeronautikako enpresa oso espezializatuak, baina gai izan gara eskar hori lortzeko. Eta bi lineak dira interesgarriak zuentzako? Guretzat bai, guk produktua saltzen eta egiten jarraitu nahi dugu. Produktua saltzea egiten du sare komertzialaren sostenabilitatea lortzea, baina gaita ere makinako puru gero eta gehiago, enpleo industrial gehiago daukagu, eta hori ez dugu nahi galtzerik, bai. Egia kompetentzia prezioetan, olako produktuetan gero eta handiagoa dela, eta Txinako mehatzua be hor dagoela. Baina, gai izan gara, produktu aparte, teknologiak erekin, zerbitzuak eta soluzioak eskaintzeko eta garatzeko. Tira, hasiera ona izan da, zeintzuk dira aurre ikuspenak urte honi begira, lehen esan duzu iaz, errekorra egin zenutela eskaeretan, eta urten helburu duzuela errekorra egitea fakturazioan. Bai, hori da helburui garrantzitsuena, baina, gero beste helburu asko ditugu, ez, proiektu hauek askoz zailagoa dire, orduan eskalitateko kostuak, desbeiazioak egoten dire, egiten dugun aurrekontua eta gero. Baina, erabatian akatz horrek ezagutzen bihurtzen baldin badugu, hori be, inbertsioa da, ez. Gero, 310 pertsona gauz soalu zen, eta horietatik 105 gure kooperatiban 4 urte baino gutxiago daramate. Orduan horbe, erronka handia dukau, pertsona horrek ez garatzeko, ez. Orduan, gauza bada kuantitatiboki, ez, fakturazioa rekorra izatea edo ez, espero dugu lortzea, oraindik 25.000 euro eskaretan behar dugu, aurten fakturatzeko, rekor hori ez heltzeko. Baina beste kualitatiboki be, beste gauza asko dauz lantzen ari garanak. Hori da, ez da, eta adibidez aipatu duzu, belaunaldi erreleboaren kontua, ez da. Zaila da, gaur-gaurkoz gaur egun langile kualifikatuak aurkitzea? Zorionez, lana egin behar da, baina guk gai izan gara hori garatzeko. Guk 2014tik 2025-era 122 behin betiko bazkide berri egin ditugu. Eta 2021-etik 2025-era 25 bazkide prejubilatu dira. Harreman oso sendoa eta luzea daukagu hezkuntza zentroekin. Gaur egun 22 pertsona dugu soaluzen, ditugu soaluzen, praktikak, dual, trabajo fin de grado eta modale eta guztionek egiten. Eta normalki hortik hartzen ditugu gero behar ditugun pertsonak. Gero bai promozio interno asko lantzen dugu, azkenengo urtietan 70 pertsona inguru postu aldatu dabe.
Eta, bueno, guk gaur egun 310 pertsonatatik 130 goi mailako tituladunak dira, 120 erdi mailako tituladunak, eta gero beste 50 hezkuntza profesionala dana. Orduan, bueno, inguruko zentroekin lan eginda, gero bai gai gara Gazteitik, Bilbotik, Donostitik etortzen dire, gurekin lan egitera pertsonak, eta hori garrantzitsua da. Badakit ez dela egoera normala, badakigu gure hornitzaile asko, enpresa txikiak, ertainak, arazo gehiago dituela, pertsonak edo talentua lortzeko, baina gure kasuan orain artez gutxienez gai izan gara hori garatzeko. Hori da, ez da, besteak beste diozun moduan, hezkuntza zentroekin duzuen harreman horri esker, eta aldi berean lortu duzuelako Soraluze kooperatiba bera ere erakargarri egitea, ez da, langileentzat. Bai, datu bezala aurrekortean 200 ikasle inguru etorri ziren Soraluze bizitatzera, eta horrek egiten dago, bokazio hori gaztetatik lantzea, eta, Aipatu bituzu, goi mailako, erdi mailako ikasketadunak, baina zer nolako ikasketak dituztenak? Ze profil eskatzen duzue nagusiki zuenean? Gehien bat ingenieritza, bai mekanika eta elektronikoa, bai. Eta gero FP, montaje mekaniko, mekatroniko, bai. Horrek dire, gero administrazioan erosketetan, igual beste perfil batzu dauz, AD batzuk, eta lako gauzak, baina, ingenieritza asko, eta formazio profesionala bai asko. Adimen artifiziala, nola ari da sartzen Soraluzen? Gutxika. Horik, ez dakit, aukera asko emoten ditu, bildur asko bai, ekartzen dau, eta, gutxika bagabiz gauzak egiten, baina, nik uste dut oraindik adimen artifiziala, humanoiden gauza guzti honek, ez dakit, gizartean edukiko duten inpaktua, nolako izango dan, ez? Adimen artifizialarekin, enpresa handi askok badauz esaten, white collar edo, indirekto asko, lanpostu asko murriztia nahi dutela, eta horrek ez dakit eragin edukiko da etorkizunean, baina, erramentea bezala, maitezgarria da, baina, nik uste dut betiko bezala gauza berrien implantazioa astiro eta poliki egin behar dela. Danobat grupeko kooperatibetako bat zarete eta Mondragon taldearen barruan zaudete, zer suposatzen du halako sare baten parte izateak? Oso garrantzitsua da, eta gehien bat Euskal Herriko enpresak adin falta dugu, eta, erabat da adin falta hori, tamaina falta hori, ez murrizteko. Danobat taldea, Debako talde bezala sortu zen 1993an, orduan lau kooperatiba, Deba Baiakoak, Danobat, Churchill, Goiti eta Soraluze. Eta pizkat, helburua zen sinergiak garatzea denon artean. Bakarrik ezin genuen ikerkuntza zentro bat eukitzea, bakarrik ezin genuen esportazioko konsortzio bat eukitzea, eta 1993an sortutako Danobat taldea, 1996 zeukan gure ikerkuntza zentroa ideko, eta bai Danobat esport aiezala konsortzio, esportaziorako konsortzio bat. Eta hori garatzen joan gara, mekanizatzeko tailerra dauka Goimek, gero bai Sabi, digitalizazioan dako, erosketak elkarrekin saiatzen gara egiten, Txinako, Indiako, Rusiako delegazioan txitxita duan elkarrekin egin genuen, eta holako gauzak gai gara elkarrekin egiteko, eta hori oso garrantzitsua da. Eta Mondragoi mailan bai, aukera asko dauz, solidariez apartez, gaizki dabizen kooperatiberi lagundu, baina horren apartez aukera asko proiektu berriak elkarrekin garatzeko. Tira, hainbat gauza egiten dituzu elkarrekin, baina Soraluzeren lekua Osintxu auzoan dago. Ikusi dezagun Rafael kooperatibaren beraren eta auzoaren garapena erakusten duen bideo bat. Etorkizun handi oro ikuspegi batetik abiatuta jaiotzen da. Gure helburua beti izan da teknologia eta hazkundea gure inguruko ongizatearekin uztartzea. Gure diseinua kohesio abantaila kontzeptuan oinarritzen da. Produktibitatearen eta bizitzaren arteko muga ikusezina gainditzen duen arkitektura da.
zentzu guztietan hazteko diseinatua. Puntako teknologia eta bizi kalitatea batzen ditugu. Efizientzia jasangarri handiarekin diseinatzen dugu. Teknologia, kultura, errespetua eta batasuna. Gizarte onura jasangarria sortzen dugu, gure lurraldeari osintxuri balioa emanez. Talentua erakarriz eta inguruaren iraunkortasuna bermatuz. Kohesioa sortzen duen arkitektura bat. Hurrengo belaunaldi industriala birdefinitzen duen diseinua. Hori da Soraluze Campusen ikuspegia. Inguruko hazkundea, bizi kalitatea, efizientzia, kultura, errespetua. Nola uztartzen dituzu, Rafael, produktibitatea eta gizarte ongizatea negozio batean nola lortzen da kohesio hori? Bueno, azkenean 3 arlo alderdi desberdin ditugu, ez? Garrantzitsuena bezeroa, ez? Bezero eta salmenta barik ez dago ez proiektu eta ez kooperatibarik, bai? Gainera gu bete esaltzen dugu, hori ez, gaur eguneko salmentak irabaziak, ez, biharko inbertsioak eta etziko lanpostuak ez direla, ez, bai. Gero bigarren alderria esango litzake kooperatiba Soraluze eta bazkideak, ez. Zer egin dezakegu bazkideak Soraluze sendotzeko eta zer egin dezake Soraluze kooperatiba bazkideak zaintzeko, bai. Eta gero, ingurua, ez, guk zorionez gure egoera ona da, lan asko eta apustu asko egin ditugu azkenengo urteetan, baina Soraluze herria, Osintxo auzoa, Bergan, Ibarren be bai, ikusten dugu enpresa asko, arazoekin, enpresa asko itxita, errelebo generazio hori emoteko gaitasunak, kanpoko kompetentzia, eta ekonomikoki eta enpresarialki erronka asko ditugu, gizarte bezala aurretik, baina, bueno. Eta beri, aipatzen dugu gure kasuan, gobernantza oso garrantzitsua dela. Azkenean, guke hartu ditugun erabakiak, inbertzioak, garapena, produktu eta teknologia garapena, promozio, 2013-2017 adibidez, krisialdi nahiko gogorra izan zen makina herramientan, eta hori dana garatzeko eta egiteko, guk bazkidei eskatu genien, batit soldatak murriztu, beste kooperatiba batzuetara erreubikata joan lanera, kalendario mobil, hau da, ez genituen lan orduak egiten, gero rekuperatu, eta gauza horrek gai izan ginen, azaltzeko, bazkideak eta gure kontseilu errektoreak ulertu zuen, eta zorionez, orain dela 10 urte egindako apostuak, emaitzak ontxe hasi gara ikusten, ez? Horregaitik, gobernantza guretzat oso garrantzitsua da. Jubilatuen eguna, ospatu zenuten irailean, Soraluze kooperatiban lanean ibilitako eta egun jubilatuta dauden 100 bazkidek lantegia bisitatu zuten, eurak lanean ibilitako instalazioak, nola handitu diren ikusi zuten besteak beste, ze inpresio izan zuten, zer adierazi zizueten? Bueno, beti egoten dire oso harro. Azkenean, jubilatu egunen apartez, summit edo ate ireki horrek egiten dut egunean, bezero guztiak bukatzen dutenean ostialean, larun batean family day egiten dugu, familien eguna. Eta hor jubilatuak, Soraluze eta Osintxu eta Bergako biztanleak betortzen dire, lankideak bere familiekin, eta egun oso politxa esaten da. Eta beti, eskertzen dute olako gonbidapena jasotzea, eta gero oso harro sentitzen dire, berak egin zuten lana, sustatu zuten sustraiak, ikustea, azten ari direla, eta jarraitzen dutela. 91tik zaudezu Soraluzen karrera maierako proiektuarekin hasita. 20 urte, egingo begituzu aurtengo maiatzean kooperatiba bera zuzentzen. Erretiroa? Gerturatzen? Bueno, nik gerentzia datorruntian lagot. Datorruntian 60 urte izango dut. Baina, 2006an hasi nintzanean ni,
gaur eguneko zuzendaritzaile 10 pertsona gara, baina 10 horietatik 5 elkarrekin lanian hasi ginen 2006an zuzendari mailan. Orduan, horietatik 3, Javi Torre, Jaduan Sola, Jose Txumeniate, ja prejubilatuta daude, finantza arloan Bergatarra Itziar Elgarrezta dana datorren urtean prejubilatuko da, eta garaia da gure lekua beste batzuk hartzeko, eta hori azkenengo 4 urteak gauz garatzen. Lehen aipatutako bezala guk promozio interna den bitartez nahi izaten dugu postu guztiak kubritu, eta kasu hontan be helburu horrekin gabiz, ja badao azalduta zein izango den ordezkoa, eta prozesu baten ari gara, Ose, azkenean garrantzitsuena da transizio siglo guzti honek erresponsabilitate handiz egitea, eta kooperatiba aurrera jarraitzeko. Eta zure ondorengo hori, nor izango den esateko moduan zaude? Bai, Alejandro Martínez da, 2006 urtean hasi izan zen gurekin, eta orain industrial zuzendaritza bere kargu dago, eta hori izan da azkenengo 4 urtetan ari garaen prozesua. Eta, azkenean talde lana da, azkenean pertsona garrantzitsua gara, baina beti nik esatu duan betzena, el desempeño es siempre colectivo. Eta beste esaldi bat bai daukatan da, el efecto oso luze, el secreto está en la masa. Eta, masa nahi debazatia, elkarlana, eta, gobernantza, eta, elkartasuna, eta, gauza guzti horrek garrantzitsua dire. Rafael Ibigoraz, eskertzen dizugu bisita. Zergatik. Ondo izan. Bai, berdin.